Bueno, egun on danoi, arazo teknikoa konpondu eta gero, hasiera emango dotzegu gaurko osoko bilkurari. Lehenengoko puntua, pleno honetan ez dekogu akta, hainbat arazo direla medio, gestioen alde batetik, bigarrena langile baten baja, eta ondo baderitzozue, urrengo osoko bilkurara ekarriko dugu aurreko batzarraren akta. Lehenengoko puntua, gai zerrendako lehenengoko puntua. 2024-2027 garren espedientea, 2024ko apirilaren 21 Eusko Legebiltzarrerako egingo diren hauteskundeetarako, hauteskunde mailetako kideak hautatzeko zozketa. Igor, zuri. Bale, egunon, danori. Hauteskunde maileko kideak izendatzeko zozketa egingo dugu. Gogoratu 207 herritar izendatuko ditugula, titular eta ordezkoen artean. Era berean, pertsona kopuru nahikoa gordeta izango dugu erreserban, Durangoko hauteskunde batzordeak onartzen dituen alegazioak sortzen duten hutsuneak betetzeko. Orduan, aurrera egingo dugu. Bale, hemen dago emaitza, ikusiko dugu 23 lerro, daudelako 23 mai. Eta ikusiko ditugu 9 zutabe, lehenengo zutaben adibidez daukagu presidente guztiak. Egingo dugu presidente titularrak ikusiko ditugu, ez gara hasiko danak ikusten, baina eta gero, eskumetara joten bagara, badokogu presidentearen lehenengo ordezkoa, bigarren ordezkoa, lehen maikidea edo bokala, bigarren maikidea edo bokala, eta gero maikide horien ordezkoa, lehenengoa eta bigarrena, lehenengoa eta bigarrena. Gero, talde politikoen bozeramaileek jasoko duzu emailez emaitza. PDF batzuetan baten. Nire aldetik ezer dio. Eh, 2024ko 1256 espedientea. 2023ko urtarrilaren bateko ondorioekin, 0,5ko soldata igoera osagarria onartzea. Jon, meze zure ditza. Egunon guztioi, 2023 urterako sektore publikoko langileen ordainsarien igoerak mugatu egin ziren Espainiar gobernutik. 0,5ko bi igoeren aukera utzi zuten, bai KPI, bai barne produktu gordinaren bilakaeraren arabera. KPI-aren baldintza eman zenez, aurreko azarako osoko bilkuran aurrera eraman zen igoera. Gaur aplikatzen dugun igoera, barne produktu gordinari lotutako baldintza ere eman delako ekartzen dugu. Beraz, Amorebieta Etxanoko udaleko langileen ordainsareak 0,5 igongo dira, baita dedikazio esklusiboa edo partxela duten zinegotxina ere. 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. 2024ko apirilaren nominan jasoko da igoera, eta baita 2023ko urtarriletik abendura eta 2024ko urtarriletik martxora arteko atzerapenen ordainketa. Egunon guzti hori. Bai 2023ko azaroko plenoan esan gendun moduan, baita aurreko batzordean, antolakuntza batzordean esan gendun moduan, ezetza bozkatuko dugu puntu honi arrazoi bategaitik.
Arrazoia da, igoera 0,5 igoera horretan, liberatu, bai AJko eta bai H Bilduko liberatuak ere igoera eukingo dutelako, ezta? Eta guk ez gatoz bat. Pentsaten dugu ustailaren 10ean jarritako soldatekin, nahiko dala legintzaldi hau zenbaki hori edo nomina hori kobratzeko, ezta? Orduen, ondo ikusten dugu langilearen aldetik igoera izatea, jakinda, KPI dela eta uneko 10aren bataz besteko, uneko 10, uneko 9ko galera eukin dugula langile guztiok azkenengo urtietan, pizkanaka joaketea berreskuratzea ondo ikusten dugu. Baina esan dakoa, ez dugu ikusten alderdi politikoko liberatuak igoera hori, eneko 0,5ko igoera hori jasotzea. Hori dela eta, esan duten arrazoiaktik, eta legin duten moduan, ez etxa boskatuko dugu. Alba? Bai, egunon. Gai hau jorratu ginen azaroko osoko bilkuran, esko bozka eman genuen, naiz eta Anderrek esan dagoen moduen, pertsonal politikoaren igoerarekin ados egonez. Oraingo honetan ez dugu eseskoa emango, ulertzen dugulako langile gehiengoarentzat neurri positiboa dela, eta sindikatuekin adostutako neurria dela, baina bozketan ezin danez bereiztu pertsonal politikoa eta langileen artean, abstenitu egingo gara. Urrengo puntora joko dugu. 2024 urteko 822 espedientea. Itxitako ekitaldiko fakturak onartu eta ordaintza. Miren, mesedez? Bai, egunon, hau aurreko antolakuntza batzordean onartu genuen hau batez, baina, laburbiltzen saiatuko naiz. Dia aurreko urteetakoak dian fakturak, baina ekitaldi honetan iritsitakoak. Onartzeko aurkeztu diren fakturen zenbatekoa, 256.000 eurotik gora eta zerbait da, eta dagozkion saien adostasuna dauka. Kontuan hartzen da baita ere, aurtengo aurrekontuan badagola dagokion aurrekontu kreditua, eta erlazio osoa jaso da fakturena, eta banan argitzen da zeri dagokion faktura, eta baita ere kontabilitateko aplikazioan zeri dagokion. Faktura danak dira 2023koak eta gehienak dira urte amaieran iritsitakoak. Eta baita ere energia elektrikoari nagusiki dagozkion fakturak izan dira. Eta beste aldietan eta egin izan da bezala, hauek nolaia kontabilitatea aurreko urtekoa itxia dagon, ekartzen da plenora onartzera. Mila esker. Laugarren puntua, 2024ko 1587 espedientea. Espazio publikoaren eta kaleko salmentaren ordenantzaren hasierako onarpena. Anartz, mesedez? Egun ondan hori. Gai hau, espazio publikoaren eta salmentaren ordenantzaren hasierako onarpena lurraldeko batzordean aztertu zen, eta EAJ, PNV eta PSren botuekaz onartu zen. Zein da ordenantza honen sedea? ¿Cuál es el objetivo de esta ordenanza? La regulación de los usos especiales y privativos del espacio público de Amorebieta Etxano, es decir, de las actividades, instalaciones y ocupaciones que puedan desarrollarse en el espacio público del municipio, así como de la utilización de los bienes públicos que se encuentran en tal espacio público, a fin de ordenar y conciliar los mismos con los usos comunes o generales. Eta zein da honen eremua, ¿cuál sería el ámbito de aplicación? Todos los espacios de uso público con independencia de su titularidad, en el término municipal de Amorebieta Etxano. Gaur, onartzen dugun ordenantza honegaz, urrengo gauzak arautzen doguz. Kaleko musika, ekitaldi handiak, barrakak, jarduera zibikoak, kulturalak eta kiroletakoak, kaleko salmenta, azokak, sasoiko postu fijoak, adibidez txurroen, gaztainen eta bestelako elikagaien salmenta, eta baita ere terrazak.
Respecto a las terrazas, comentar que hemos mantenido en torno a 50 reuniones con las hosteleras y hosteleros del municipio que actualmente disponen de licencia para su colocación, con el fin de explicarles las líneas generales de la nueva ordenanza, escuchar sus sugerencias y analizar caso por caso su situación futura. Como comenté en la Comisión de Territorio, entre los detalles o características más importantes de la ordenanza respecto a las terrazas estarían la regulación y los horarios de apertura y cierre. El pago de la tasa por ocupación del espacio público se realizará en función de los metros cuadrados utilizados. No se permitirá la instalación de elementos fijos. Se exigirá un seguro de responsabilidad civil que cubra las terrazas, el espacio de la terraza. Se deberá cumplir con las distancias legales para asegurarnos la accesibilidad en todo momento, según lo dispuesto en la Ley de Accesibilidad. No se podrá utilizar el mobiliario público como parte de la terraza. No podrán colocarse terrazas junto a pasos de peatones, plazas de aparcamiento para personas con movilidad reducida, portales de viviendas, salidas de emergencia, paradas de autobuses, taxis, contenedores de vidrio, cartón, basuras, etc., solamente cumpliendo una serie de condiciones. Se deberá cuidar la estética de los elementos que componen la terraza y se incidirá, importante, en la limpieza de los espacios utilizados. ¿Y todo esto para qué? Todo ello con el objetivo de mejorar la convivencia ciudadana en los diferentes espacios públicos y sin olvidar en ningún momento el compromiso del equipo de gobierno con el diálogo constructivo y la colaboración con la hostelería y el pequeño comercio. Eta expedientearen tramitazioari dagokionez, azkeneko apunte bat. Por último, recordar que tras esta aprobación inicial que hoy se dará, se abre un periodo de exposición pública de 30 días hábiles, durante el cual la ciudadanía y las partes interesadas podrán presentar cualquier alegación o sugerencia. Eskerrik asko. Onart. Bai, bueno, a ber, nondik hasi. Lehenengo, hau hainbat aldiz aipatu dugu, bai batzordetan eta plenoan bebai, baina ondiok usteko argi, ezta? Eta da, behin betiko onarpena heldu arte, hemen baimenak, espazio publikoaren baimenak eta kale salmentarako baimenak, irizpideak aldatzen joan dira, edo, bueno, iruditzen jako guri aldatzen joan direla, hasiera baten, ordenantza hau egiten ari zanaren aitzakipean, erabaki izan ez ematea baimenik. Gero, esan zenuten, hezkuntza zentroei emango jakela. Oin pasatu gara, txosnei ere, ematera. Ez dakitor, hausnerketa baten ondorio ondan, hemendik eta behin betiko onarpenera zeintzuk izango diren irizpideak, ez dakit, azkenengoan, larun batean gazte eguna dela eta, hasiera batean baimena ukatu zitzaien, gero nik uste presiogatik, edo ez dakit ze arrazoengatik, edo osnarketagatik baiezkoa eman zenuten, eta hemen gure neuke parentesi bat egitea udalak atzo atara zuen, ez dakit, informazio, albiste, ez dakit zein den helburua. Helburua bada zikinkeria gutxitzea eta horretan lanketa bat egitea, ez jata iruditzen atzoko albiste hori da bidea. Hori bilatzen duzuena da, herritarren arteko talka bat, pertsona batzuk edo gazteak seinalatzea, gainera, albiste horretan edo komunikazio horretan agertzen den argazkia ez da kasualitate hutsa. Bertan agertzen den zikinkeria baino gehiago, zikinagoa da argazkia bera. Lurreko zikinkeria eta ze aldarri nahita, ez kasualitatez, agertzen diren argazkia horretan. Kasualitateetan ja aspaldi itzi genuen ja sinisteari. Eta, behar bada, ez dakit, hau albiste edo jakinarazpen hau edo prentsa horra edo atxokoa dana dalako hori hartu baino lagun, nik uste koldo zu izan zinela interlokutorea gazteekin aurreko asteetan. Ez dakit, hau atora baino lehenago eurekin harremanetan jarri zara eta udalaren iritzia helarazi diezu haiei? Edo haiekin aurrez aurre egon beharrean
komunikadeetara botatzea izan da zuen ekimena. Ordenantzari buruz, ari gara hitz egiten. Bueno, vale, bai, hasta, vale, ez duzu erantzungo. Bueno, ba, orduan, esango dizugu gure ustez, zelan egin barko litzatezken gauzak. Uste badugu, espazio publikoa danona da, eta inor jaku zikinkeria gustatzen, baina hor ikusi beharko litzateke be, bueno, bezdakit, igual edukiontzi nahikoa egon ziren, honena igual izango da, haiekin batzea, mai baten gainen jartzea, eta gazte egunean izandako indargune guztiak zerrendatzea, ahulguneak zerrendatzea, haiek ere seguro preste hongo dira, ikusiko dituztela zeintzuk izan diren indarguneak eta zeintzuk izan diren ahulguneak. Eta horren arabera, hobekuntza plan bat egitea urrengo urteei begira. Hori izango litzateke, udal batek uki beharko leuken jokabidea. Ez, prentsara ateratzea eta gazteak kriminalizatzea eta herritarren arteko talka bat bilatzea. Orduan, guk hemendik babes osoa gazteei, eta nik uste kriston giroa gonzala larun batean, eta zoriontzea. Bale, eta ordenantzara joaten. Bueno, ez dakit, irizpidea. Hemendik aurrera ze irizpidea jarraituko da baimenak ematerakoan, ez? Zuek aurkeztutako galderen artean, dago ordenantza eta galdera berdina dau. Urrengo ohiko bilkurako, osoko bilkurako, ohikoa den osoko bilkuran erantzungo jatzue. Eta zuk bego jaso dozuz erantzunak. Jaso dutaz erantzunak, baina horren inguruko erantzuna oso erantzun ambigua izan da, eta horregatik galdetzera gatoz berriro. Iritzizak ez doguz eztabaidatuko osoko bilkura honetan, eta urrengo ohiko osoko bilkuran erantzungo da. Bai, esan nahi dutena horren inguruen da, erantzunaren arira gainera, emandako erantzuna bera ez dozuela bete. Jarri dozue erantzun bat, eta erantzun horren gainetik beste irizpide batzuk jarraitu dozuez. Aurreko batzordean, Nikoldorekin hitz egiten egon nintzen, honen inguruan, eta asuntua bat erazan. Eta zuek galderei erantzun eman, zuek galderetan eman zenuten erantzuna, erantzun instituzional hori, gainero ondorengo baimenetan ez dozue bete. Normala da, guk zalantzak egitea eta zalantza hauek plazaratzea. Bat ez bez zuek jasotzen dozuena, ez dozuenean bete. Eskarrik asko bego. Bueno, ordenantzari dagokionez. Ordenantzari helduz, ez gara, osoko bilkura honetan ez gara sakontasun askotan sartuko. Ordenantza hau jaso egin duen asteazkenean, ostiralean bozkatu behar izan genduen batzordean, ostira da, 6 lan egun pasatu dira ordutik, egin dugu, egon gara aztertzen, begiratu dugu, denbora eman digun heinean egon gara izan dugun jendearekin, eta, bueno, apurre gainetiko lan ikusita, bueno, irutzen zaigu, presaka ataratako, ez dakit ze presa edo, batean presaka ataratako ordenantza bat dela, ez dakit, lehenengo irakurketa batean hartzen duzu, eta ja, gaztelaniatik euskarara, azokaren ordutegia ez da berdina. Gaztelaniaz ordutegi bat jartzen du, euskeraz beste bat jartzen du, parrafo batetik bestera desibelion inguruko dantza badago hor bosteko, bueno, akatz txikia dira, baina oso adirazgarriak, ematen diguna pentsatzera, presaka ataratako zerbait dela. Lehenengo irakurketan ikusten diran gauza dira. Gero, ez dauka zioen azalpenik. Badakigu ez dela beharrezkoa, baina uste dugu beti laguntzen duela. Marko bat jartzen duela, eta gerorako artikuluak eta gerorako kapituluak interpretatzen laguntzen duen sarrera bat da. Orokorrean, uste dugu puntu asko izten dituela diskrezionalitatearen menpe, eta nahiko murriztailea dala. Hainbat eta hainbat parrafo daude beste herri batzuetako zeretatik, herrietatik hartu eta ordenantzetatik hartu eta kortapega bat eginda. Eta, bueno, ez dugu gurpila asmatuko gain, ez? Holan da. Bueno, gauza asko, ikusuguz, Bilboko ordenantzatik ere, holan, era berean kopiatuta daudela. Baina, Bilbokoa baino, Bilbokoa da askunaren garaikoa, eta Bilbokoa baino are murriztaileagoa da
Hau, adibidez, 16. puntuan zuk aipatu duzuna, kaleko musika, bai? Kaleko musika emanaldiek udalaren aldez aurreko baimena behar dute. Baimen hori oso salbuespen gisa edo oso kasu zehatz puntualetarako emango da. Eta ezin izango dira jarduketa horiek denboran eta espazio publikoan modu jarraituan. Debekatuta dago Amorebieta Etxanoko espazio publikoan bosgarailu emangarriak eta antzeko amplifikadorak erabiltzea. Bilboko askoz ere malguagoa da. Bilboko askunaren garaikoa da eta arek egiten zuena da Gerra al navajero, hemen daukagu gerra al musiko callejero. Ez? Hori. Eta gero orokorrean hartuta, uste dugu, hainbat titulutan, euskara sustatzeko irizpideak txertatzeko aukera badagoela, irisgarritasunaren inguruko irizpide gehiago sartzeko aukera badagoela, genero ikuspegiaren ikuspuntutik bebai. Baina hau dira, lehen hasieran esan dudan bezala, dira guk, denbora hauetan, denbora honetan egin ahal izan dugu irakurketa. Baina hau ez da, uste dugu horrelako ordenantzan bat, hau da, herriaren elkarbizitza arautuko duen ordenantza bat ezin dela bulego batean egin. Ezin da bulego batean egin. Uste dugu, hau izan behar dela, prozesu parte-hartzaile baten ondorio. Honek eragiten digu herritar guztioi, ostalariei, merkatariei, ostalaritzan inguruan bizi diren bizilagunei, eragileei, elkarteei, eta denen guztioien beharrak, iritziak, proposamenak jasotzea, uste dugu ezinbestekoa dela, eta hemen txertatzea. Hona etorri behar ginen, ja dokumentu batekin, danok gure ekarpenak eginda, eta elkarbizitza arautzen duen lege bat, ja, zatituta hastea, hankamotzazten den lege bada. Nik uste hemen etorri beharko ginela eta hau batez onartzeko zerbait dela. Baina horretarako, gaitzesten dugu eraman den prozesua. Uste dugu prozesu parte hartzaile bat izan beharko litzatekela. Orduan, gure proposamena da, prozesu parte hartzaile garden bati bide ematea, hau da, prozesu hau utzetik hastea, eta prozesu honetan, herritar, ostalari, merkatari, eragile eta elkarte guztiek parte hartzea. Hori da gure proposamena, ez bulego batetik irten den ordenantza bat. Eta utzetik hastea, lehenik, esan dudan bezala, herritar merkatari ostala elkarte eta eragileen iritzi, bizipen, proposamenak identifikatu eta jaso. Gero aipatutako inplikatuekin, esparru ezberdina jorratzeko parte hartzoe saio irekiak egitea. Ondoren, zirri horrekin jasotzen ditugun iritzi, proposamen guzti horiekin, zirriborro bat osatu eta zirriborro horren gainean alderdiek gure ekarpenak egin ahal izatea. Eta orduan bai, ona ekartzea, eta segurazki denon aho batez onartzeko seguru aukera izango genukela. Orduan, hau da gure proposamena. Utzetik hasi eta da proposamen zintzoa, prest gauz gu ere parte hartzeko, aktiboki. Seguru nago hemen zaudeten batek baino gehiagok gustorago sentituko sinatela prozesuari horrela eramango balitz. Seguru gauz, bai? Orduan uste dugu arduraz eta konsekuente izan behar garela, eta eskatzen dizuegu pentsatzea eta prozesu hau berriz hastea, etenaldi bat eskatu behar baduzue eskatu eta zuen artean hitz egin, baina uste dugu merezi duela. Merezi duela ordenantza hau herriarena izatea eta ez bulego batetik irtetzen den ordenantza bat izatea. Besterik ez. Zosar beste. Bueno, gure aldetik aurreko ordenantzarekin alderatuta honek espazio publikoaren okupazioa gehiago mugatzen duela interpretatzen dugu. Egia da arautu behar den zerbait dela, baina uste dugu mugatze honek espazio publikoa okupatu nahi duten bapateko ekintzak aletuko dituela, adibidez manifestazioak edo elkarretaratzeak, eta bar. Ez dugu bez oso begi honez ikusten espazioaren okupazioa erabaki politiko bat izan behar danik, eta guk zuek asadoz egonda bestera batean landuko genuken ordenantza hau. Honagatik gure bozka kontrakoa izango da. Anar?
esan doa moduen, dauz 30 egun aportazioak egiteko. Hordeko zu aukera aportazioak egiteko. Hori ordenantza gobetzeko edo dana delakoa. Eskerrik asko. Bi 2024ko 1282ko espedientea, 12. espedientea. Amorebita Etxanoko udala klimaren eta energiaren aldeko alkatetzen itunari atxikitzea. Ester, mesedez? Bai, egunon. Hau, espediente hau lurralde batzordean be aztertu zen, eta puntu honetan onartzeko dagoen ebazpenean 3 puntu agertzen dira, eta irakurriko daz. Lehenengo, Amorebita Etxanoko udala klimaren eta energiaren aldeko alkatetzen itunari atxikitzea. Bigarren, bertan dagozen konpromesuak aurrera eroateko konpromesua, eta 3. alkatetza ahalbidetzea ituna sinatzeko. Danok ezagutu dezagun, alkatetzen ituna irakurriko dut, zer dan sinatzeko proposamena, zer proposamen daukagun. Hau da ituna. Guk, Europa osoko alkateok, gure klima ambizioak areagotzeko erabakia hartu dugu. Eta zientziak agintzen duen erritmoan jarduteko konpromiso hartzen dugu. Temperatura globalaren igoera 1,5 gradutik bera mantentzeko ahalegin bateratuetan. Parisko akordioaren ambizio nagusia dena. Urtetan zehar, hiriek aukera bihurtu dituzte klima eta ingurumen erronkak. Iritsi da horiek lehentasun orokor bihurtzeko unea. Alkaten itunaren Europa sinatzaile gisa, bidaia honetan denei laguntzeko konpromiso hartzen dugu. Gure politika eta programek atzean inor eta toki bat ere ez ustea ziurtatuko dugu. Europa klimatikoki neutralago baterako transizioak ondorioak izango ditu gure gizartetako esparru guztietan. Tokian tokiko lider gisa, ondorio horiek zaindu behar ditugu ekitatea eta inklusioa bermatzeko. Bidezkoa, inklusiboa eta munduko herritarrekiko eta gure planetako baliabideekiko errespetuzkoa eta transizioa besterik ezin dugu aurre ikusi. Gure ikuspegia da 2050erako denok biziko garela hiri deskarbonizatu eta erresilientetan, energia eskuragarria, segurua eta jasangarria eskura duten hirietan. Alkaten ituna, mugimenduaren parte gisa jarraituko dugu gure lurraldean berotegi efektua eragiten duten gasen emisioak murrizten, erresilientzia areagotzen eta klima aldaketaren aurkako eraginetarako prestatzen eta probezia energetikoari ekiten bidezko trantsizioa bermatzeko funtsezko ekintza gisa. Guztiz jakitun gara, Europar Batasuneko estatukide, eskualde eta hiri guztiak trantsizio fase desberdinetan daudela eta bakoitzak bere baliabideak dituela Parisko akordioen ezarritako anbizioei erantzuteko. Berriro ere, krisi klimatikoari aurre egiteko dugun erantzunkizun kolektiboa onartzen dugu. Erronka ugariek erantzun politiko irmoa eskatzen dute gobernantza maila guztietan. Alkaten ituna batez ere tokiko irtenbideak partekatzen dituzten eta ikuspegi hori lortzeko elkarri inspiratzen zaizkion alkate konprometituen mugimentua da. Gure partetik ekintza hauek egiteko konpromiso hartzen dugu. Lehenengo, konpromiso hartu. Epe ertain eta luzerako helburuak finkatzeko. Europar Batasunaren helburuarekin bat datozenak. Eta gutxienez, gure helburu nazionalak bezain asmo handikoak. 2050erako neutraltasun klimatikoa lortzea da gure helburua. Egungo larrialdi klimatikoa kontuan hartuta, ekintza klimatikoa lehenetsiko dugu eta gure herritarrei jakinaraziko diegu. Bigarren, gure herritarrak, enpresak eta gobernuak inplikatu ikuspegi hori aplikatzeko eta gure sistema sozial eta ekonomikoak aldatzeko maila guztietan. Helburu horiek lortzen lagunduko diguten eragile guztiekin tokian tokiko hitzarmen klimatikoa garatzea da gure helburua. Hirugarren, jardun, orain eta elkarrekin beharrezko trantsizioa bideratzeko eta bizkortzeko. Gure helburuak lortzeko ekintza plana garatu, aplikatu eta jakinaraziko dugu, ezarritako epeetan. Gure planeta klima aldaketaren ondorioak arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko xedapenak sartuko dira. Beti ere integratzaileak izateari utzi gabe. Laugarren, harremanak ezarri tokiko beste alkate eta liderrekin Europan eta haratago elkarri inspiratzeko. Alkaten itun globalaren mugimenduan gurekin bat egin dezaten eskatuko diegu. Munduan dauden tokian daudela, hemen deskribatzen diren helburuak eta ikuspegia beren egiten baituzte. Guk Europako alkaten ituna sinatu dugunok, adierazten dugu gure neurriak har ditzakegula, konpromiso hartu inplikatu jardun eta harremanak ezarri, oraingo eta etorkizuneko belaunaldien ongizatea bermatzeko.
elkarrekin lan egingo dugu gure ikuspegia errealitate bihurtzeko. Gure gobernu nazionalen eta Europako erakunden laguntza dugu eta gure nahien araberako baliabide politiko, tekniko eta finantzarioak eman diesazkiguten. Hori da. Estar. Zeo zer esatekorik? Bueno, suposatzen da, alkaten ituna, legea bera, jasangarritasun energetikoaren 4/2019 legea bera, betetze hutsa, baino haratago doan konpromiso bat dela. Eta aldiz, Amorebieta-Atzanoko udalak ez ditu ez da legearen bete beharrak betetzen. Ez da, egin dugu repaso bat, legeak udalari exijitzen dut zen bete beharren inguruan, eta, bueno, ez dugu bat bera ere betetzen, ez? 9. artikuloan dino jasangarritasun energetikoaren batzordea eratu behar dela, indarrean sartu eta urtebeteko epean, 2019an sartu zen indarrean, 2020ako batzorde hori martxan egon behar zen. Abenduan, hitz egin zen lurralde batzordean, batzorde horren baitan sortuko zala jasangarritasun energetikoaren batzordea, 5 urte beranduago. Inventarioa, 11. artikuloan esaten dau. 2023ko abenduan aurkeztu digute, 5 urte beranduago. Artikulu horretan bebai izaten dau, inventarioa publikoa izan behar dela, herri guztiak auki behar dauela akzesoa inventario horretara, ez da publikoa momentu honetan. Auditoritza energetikoak, kontatu esku zuen, horretan gabizela, baina beste behin argita garbi epeak ez gabiz betetzen. Energia jarduketen planak, exigitzen daue bai urtebeteko epean, 5 urte berandu hau ez zaigu aurkeztu. 17. artikuloan iturri berriztagarritatik datorren energia erabiltzea, dino, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioek energia elektrikoa erosteko egiten dituzte lizitazioetan, erositako energiaren 100% jatorri berriztagarritakoa izatea exigituko da. Aldundiarekin egindako akordioan, non Iberdrolari esleitu jakon energia hornidura, zalantza handiak dekoguz energiaren 100% jatorri berriztagarritakoa izango dela, bermatzen denik. Eta, berri hobelena epatu dugu ez dago, eta 6. artikulan, udalak hartzen dituen neurria publiko egin behar direla. Hau ez dugu betetzen. Orduan, hau ikusita, udalak ingurumenarekiko duen konpromisoa guztiz utzala dela argi dekogu. Honegaz lotuta, ikusi besterik ez dago, ez da, badibidez jaietan, etxerik etxe banatu ziren programa esku horri ezberdinak, tamaina eta formatu guztietakoak, edo ointzu berdintasun plana, ez, etxe guztietara helarazi jakuna. Hau, ez da? Honegaz ez dugu gure esan planarekin inolako arazorik dekogunik, adierazu genduen, ez da plana babesten gendula, baina hau ez da herritarrei informazioa larazteko modua, ez? Uste dugu hau paper eta energia zautze izugarri badala, eta horregaitik, argi dekogu alkaten ituna propaganda hutsa besterik ez dela, eta horregaitik, ezezkoa buskatuko dugu. Eskerrik asko itzaskun. Erantzutarren, labur bilduz, zalantzak eta iritziak. Guk hau ekintza bada, sinatzen dugu, konpromesu bada, eta gauza asko, proiektu asko dagoz, lanean gagoz, pentsetan dut, epeak igual ez dire bete, baina hainbat eta hainbat gauzetan lanean gagoz ingurumenari dagokionez, eta aurrera pausu bat da, hemendik eta aurrera nahi dugun esan, erakutsingo dugu, ze konpromesu hartzen dugu zen, jarriko direz Europar Batasuneko plataforma baten, eta danok ikusi gal izango duzue, zenbat aurrera egin dugun. Da, guk behintzet optimismoaz behitzen dugu. Eskerrik asko, Ester. Bai, ez dugu zuen hitzetan sinesten.
Hainbat bider exigitu dugu udalean ingurumen teknikari bat egotea. Batzordean aipatu zenuten, ez? Alkateen itunaren baitan, ez da, adibide moduan jarri zendu zen Durangoko udal bat, edo Galdakoko udal bat, ez? Udal horiek ingurumen teknikari badekie. Eta gure herrian, zoreitzarrez, ez direz baliabide nahikoa jartzen. Egiten dire gauzak, apurka-apurka, baina ez daukate jarraipen bat, horretarako ingurumen teknikari baten figura behar da, eta udal honetan ez dekogu. Nik uste garela, autonomia erkidegoan, gure tamainako herri bakarra, ingurumen teknikarik ez dekona. Ez dakit, ingurumena kontu transversal bat da, ez da? Eta horren aitzakiagaz, esaten dozue, badago, bulego teknikotik atenditzen direla gauzak, jente desberdinen kargu jartzen dira, baina bulego teknikoko langilek nahiko lankarga dekie, euren lan espezifikoa eta aurrera eramateko, eta uste dugu, behar dugu zen aurrera eman behar direzen gauza guztiak aurrera emateko, beharrezkoa dela ingurumen teknikari baten figura, udalean. Eta hori ez dagoen bitartean, zuen hitzak utsalak direla uste dugu. Eskerrik asko. Seigarren puntua, 2024ko 885. espedientea. Ondorengo alkatearen dekretuen berri ematea, 2023 urterako Amorebieta Etxanoko udaleko aurrekontu orokorraren kitapena onartzeko, 2024 0,337 zenbakidun alkatetza dekretuen berri ematea. Miren, mesedez? Bai, eskerrik asko, hau aurreko antolakuntza batzordean ere jorratu genuen edo han bertan esplikatu zen, hauek dira 2023ko aurrekontuaren emaitzak. Eukitako emaitzari dagozkion ajuste edo doikuntza guztiak eginda, aurrekontuaren emaitza doitua izango litzateke 4.336.13,13 eurokoa, eta baita ere bigarren datua edo izaten da diruzaintzako gerakinaren egoera zein dan. Eta hori aztertzeko 3 elementu hartzen dira kontutan. Diruzaintzako gerakin osoa, kobrantza zalantzagarriko saldoak eta eragindako gehiegizko finantzaketa. Hoiek kontutan hartuta, gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina kalkulatu zen, eta izan du da 7.834.977,36 euro. Asko miren. 7. puntua, 2024ko 885ko espedientea, zor publikoaren helburuari eta 2023 urteko aurrekontuaren kitapenean gastu erregelari buruzko egonkortasun txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Eskerrik asko, hau aurreko urteetan bezala, komentatu genuen batzordean, 2023ko ekitaldirako zergarauak bertan behera usteko erabakia egondan arren, eta ez genuken ez bete beharko hainbat gauza, baina azterketa eginda. Lehenengo puntuan aztertzen da, egonkortasun helburua betetzean dan edo ez, eta hor ikusten da finantzaketa almena dagola edo superabita daukagula, beraz beteko genuke. Bigarren puntua, gastu araua betetzearen azterketa helburua izaten da, 2,80 baino gutxiago izatea, eta gure kasuan negatiboa da, orduan egokia beteko genuke baitare. Hirugarrena, zorraren helburua betetzearen azterketa, honekin aurrekontuaren likidazioa kopuru bateratuan zor publikoaren azken helburua beteko lukeela aztertu du kontu hartzaileak. Laugarren puntua da ekonomia eta finantza plana, nola aurreko puntu guztietan betetzen dugu, ikusten da ez dela beharrezkoa inolako plan ekonomiko finanziariorik egite ez onartzerik. Miren,
Zortzigarren punta, 2024ko 957 espedientea, ondorengo alkateren dekretuen berri ematea. 2024 0,0436 ade diruzaintzako gerakinak dituzten 2024ko bat gerakinak sartzeko espediente onartzekoa eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bai, hemen zenbaki pixka gehixio daude, Bai. Markatu. Hemen egiten dana da, 2023ko urteko udal aurrekontuaren likidaziotik datozen kreditu gerakinak eta kontu hartzaileak horretarako egindako txostena aztertu dira, eta ikusten da 2022ko udal aurrekontuaren likidazioak hasiera batean 8.911.000 eta piku euroko diruzaintzako gerakin positiboa eman zuela, banatuta gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina dala 7.800.000 eta piku mila euro, eta finantzazioa txikia duen gastuetarako diruzaintzarako gerakina 1.000.000 euro pasatxo. Sartu beharreko gerakina guztira dira 5.372.000 eta piku euro, horietatik, zenbakiak borobiltzen jugu naiz, bestela irune gaixua. Lehenengo kapitulorako txertaketei dagozkienak dia 2.400 euro, bigarren kapituloko txertaketei dagozkienak 645.000 euro, laugarren kapitulora 36.000 eta 100 euro, eta seigarren kapitulora 4.600.000 euro. Diruzaintzako gerakinak erabiliko dira, zenbateko hauen arabera, gastu orokorretarako diruzaintzarako gerakina 4.672.000 euro, eta finantzazioa txikitua duten gastuetarako diruzaintzarako gerakina 1.000.000 euro. Guztira 5.672.000, 200 eta 218,89 euro. Eta hori dana, aplikazio guztien informazioa baitare helarazi zan, kontu hartzailearen aldezen fiskalizazio txostena eta dana, balintzak betetzen dirala eta aldekotza eta dirazten zuelarik. Asko, miren. Galdera eta eskaeretara joan baino harinau, aipatzea, hasieran aipatu dut esan arazoi eskerrero bidez behintzat, falta da puntu bat gai zerrendan eta da gobernu batzordea jasotako akordioen zerrenda ekartzea kontuen matera osoko bilkurara. Urrengoko plenora ekarriko dugu ondo baderitzozue. Eta parkatu benetan, ze transizioa gogorra izaten ari da. Bai? Eskerrik asko. Parkatu, galdera eskaeretan, Ander? Bai, abenduan, 3tik 9, Arantzadik, hilerrian egon zan desobiratze lanak egiten. Bertan, 51 gorpu aurkitu ziran, eta nola ez, kanpotik, enteratu gara, astelenean ere berriro hasiko direla, beste indusketa eta indusketa joanen ondorioz beste desobiratze lanak egiten, Arantzadik bera. Honek berri eukin dozue? Atzo, egon zan berri zen polizia koordinazio bilera bat, Durangaldeko eta Arratikoa, eta han egonda Lourdes Errastik Arantzadikoak deitu zidan. Bilera bukatu zanean deitu nion, eta ordua eta kaldera entera unintzen. Ja, ez, kurioso, gube hori, legebiltzarkide batek bidalbazten, holan asteartean, ez dakit, gogorak sos egingo duela, zera fundazioak sos egingo duela Zornotzako hilerrian. Eta, karo, gu berririk, betikolez, ez dugu izan. Honekin batera, eta txalotuz batez ere Arantzadik eta egiten daben lana, bolondrez lan hori, ikaragarri hori, ezta? Hor, Arantzadiko batzuk jarri dira gurekin harremanetan, eta galdetu egin dozkue, ia asmorik dauen Arantzadik egiten duen lana. Beste udaletxe batzuetan egiten da moduen, webgune bat edo webgune bat zabaltzea Zornotzari dagokienez. Adibidez,
badagoz adibide batzuk, non askoiti-oroimena.eus edo ubide-oroimena.eus. Bertan, zertarako beharrezkoa da olako web horri bat? Bertan, biografiak azaltzen dira, agertzen diren gorpuen informazioa, bilaketak, albisteak, eta hor, webgune horretan, edozein pertsona aukera dauka, bere datuak, edo irakurten dugu ezen datuak, ondo dauzen edo ez, aportazioak edo karpenak egiteko, edo zozer gehitzeko, atxikitzeko. Eta hori, ezinbestekoa da, benetako relato bat eukiteko. Bai, orduen, hori dalata, Zornotzan, ikusita, zelako ondoriok ikusituen gerra zibilak hemen, asmori dago webgune hori edo zabaltzeko? Hau da, Amorebieta edo Zornotza oroimena.eus webgune bat zabaltzea, beste herri batzuetan egin da moduen. Nik uste dugu gure partetik hau ezinbestekoa dela, benetako relatua izateko eta gero ezagutza ere, herritarri webgune horretatik ezagutza emoten jakie herritarri bere herrian eta bere inguruan batzuk sufritu dabena ezagutzeko, ezta? Orduen, galdera da, asmoa dago webgune hori Arantzadekin batera egiteko? Guk ez dugu jaso eskaerarik Arantzadiren partez, eta aztertuko dugu eta baloratuko dugu. Nik ez dinotut ez da nik engo web bat, ero beste formato baten. Aztertuko da eta baloratuko da. Eskerrik asko, Andar. Izaskun? Bueno, otsailean, prentsaren bitartez, eta, bueno, atzo bertan ez, zuen aldizkarian, etxe guztietan jaso genduen aldizkarian ikusten danez, jakin dugu instituto berri bat eraikiko dela herrian, ez da? Honen barri jaku, oinarte. Eta, bueno, prentzan aipatzen zan, ez, bai, otsaileko prentza horretan aipatzen zan, instituto berria egungo erekinaren inguruan egongo dola, udalak lagako duen lursail batean, ulertzen dugu instituto berria PGU edo APOan txertatu beharko dela. Arritzen dozku apur bat, orain arte APOan, honen inguruan, ez dela ezer aipatu. Honen, gogoratzen nahi dugu, gure taldeak APOaren hasierako onespenari aurkeztutako alegaziotan, hain zuzen, hau esaten zuela. APOak, ia 4.000 biztanle gehiago aurrikusten dituen arren, ez da aurrikusten hazkunde horri erantzuteko ekipamendu zuzkidurak handitzea. Gaur egun, gainezka daude. Hezkuntza, osasun, kirol eta kultura ekipamendu ez ari gara. Bueno, instituto berria aurrikusten dan biztanleria eta tamainari dimentsionatuta egon beharko dela ulertzen dugu, eta espero dugu, beste behin zabaldu orduko txiki gelitzen den beste eraikin bat ez izatea. Eta, bueno, honegaz lotuta, eta APOaz ari garela, errepaso txiki bat egitea komunidala uste dugu, ez da? 2015ko maiatzean, 2015, esleitu ziren APOa egiteko lanak, pleguetan jasotzen zen, plazo de ejecución entrega, 3 años. 2017ko otsailean aurkeztu zen aurrerapen dokumentua, 2022ko uztailaren 15ean hasierako onespena emonjakon, eta, bueno, 2024an gagoz, eta oraindik ez jako behin-behineko onespena emon. 9 urte pasatu dire, pleguetan 3 urteko epe bat jasotzen zanean. Lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legeak ezartzen duen arabera, APOaren hasierako onespenarekin batera, 2 urtez lizentziak ematea eteten da. Indarreko hirigintza araubidean aldaketak izan dituzten eremuetarako. Epe hau, datorren uztailean amaitzen da. Horrek esan edau, mirari bat egon ezean, eta uztailerako APOa definitiboki onartu ezean, barra libre bat zabaltzen dela, eta APOko irizpideen aurka egon aldiren obrei atea zabaltzen jakiela. Aurreko lurralde batzorde batean azaldu jakun, azken urtean APOa etenaldi baten edo egondala, oinarrizko kartografia txarto dagoela eta hau zuzentzeko lanetan aritu direlako bulego teknikoan. 9 urte ostean,
9 urte ostean benetan, guri iruditzenaku, hau borondate politiko falta dala, besterik ez. Eta honegaitik guztiagaitik, eskatzen dautzagu PNV eta PSeri, bat, oposizioko taldekiko errespetu bat, eta ez gaitezela udalaren jarduera esprentzaren bitartez enteratu, beste behin. Batzordetan informatuak izatea eskatzen dugu, eta dana dalako gaitik ez bada horretarako aukerarik, mailez edo telefonoz jakineraztea gauzak, eta bigarrenez, APOaren redakzioan behingoz diligentzia ez jardutea, eta behar diren medioak jartzea, behin-behineko onarpena ez dadin beste 9 urte luzatu. Izan ere, bitartean, uztailetik aurrera, duela 23 urte, onartu ziren eta guzti zarkituta dauzen aurra subsidiarioak dagozelako indarrean. Itaskun, honek gauzak esan behar diez komisioan, eiderren aurrean. Ze udal teknikariek buru elarri dabiz apoagaz. Eta eukibida errespetu apurtxuet. Hori lehenengo. Gero, institutuan asuntoan apoan agertzen da. Hori ekipamentala da. Ez dakit ikusi zuen, baina ekipamentala da. Ez da egin behar ezer. Eta parkatu izaskun, baina esteko zerikusirik herriaren askundeagaz. Eskatu dugu instituto berri bat dagoena ez dagoelako baldintza honetan. Eta daroago urtebi lanien horregaz. Orain gauzatu dela? Bai. Eta orain izan dugula Eusko Jaurlaritzaren baietza? Baita. Ados, PGU-an ekipamendu bezala agertuko da, ambito hori, agertu behar da, baina zedapenetan hor berri emoten da. Proiektu berrien barri emoten da. Bai, Holanda. Se prevé la ejecución de un nuevo... Momentu aretan ez geneukan, aurreikuspenik, ez akordiorik. Vale, ados. Eta gero, beste alde batetik, langileen lanegiko errespetuaren inguruan. Osea, errespetu osoa dekotzegu bulego teknikoko langilei. Osoa. Hau, ez da langileen gain jarri berden gauza bat. Hau da, borondate politikoa. 9 urteko atzerapen hau, borondate politiko falta da. Ez langileek ez da belako egon behar daurien guztia ematen. Hor, ez deko guinolako zalantzarik. Hau, borondate politiko falta da, eta horretarako baliabide nahikoak ez direla jartzen. Hori da. Izaskun, barrio esango txut. Irizpide politiko guztiak eman da dauz. Oin da, dokumentua egin behar dala. Eta ez dakizue, pentsetan dut ez teko zuela, ideari pez, zelan funtzionetan deuen gestinoa. Zelan dan, udalan zelan egiten dan lan, eta horren gestinoa, ez dozue kontroletan. Orduen, horrelako gauzak esaten dozu, ez? Burure etorten diezen gauzak, bota. Hori da, egiten da. Lasaian hartz, berandu baino harinago, espero dugu, heltzea, udalaren gobernatzera, eta orduan demostratuko dugu gauza beste modu baten egin aldirela. Eta ez deko gule diari esaten duzu, parkatu, nik neuk egiten do lan lurralde antolamenduan. Eta planeamendu urbanistiko asko pasatzen dira nire esku artetik. Eta badakit, ze plazotan tramitatzen diran. Eta gurea da desfase hutsa. Bale? Eskerrik asko. Esan itzazu. Hau apur bat korrekaren inguruan. Gaur egun handia dugu zorrontzan. Korrika zorrontzara dator. Eta, bueno, horton, komisioan komentatu gendun, eta ea aurten gonbitea jasoko gendun edo korrikara joateko. Ze gonbitea, ez dugu gonbiterik behar, baina zeo zer esatekotan. Eta zein dela 2 urte, konturatu ginen, udaletxeetik inok ez zigula ezer esan, eta udaletxeko
3 zinegotzik eraman zutela udaletxeko lekukoa. Oingoan, hiritartasun batzordean komentatu genduen, eta egia da, lehenko egunean, Jonek bidali zigula, gonbitea. Eta, alde batetik, eta zelan ez, herritar guztiei animatzea korrikan parte hartzen. Euskarak denok aktibo behar gaituelako, hori bat. Baina bigarrena, gonbitea orokorra, gonbitea zinegotzi moduan lekuko eramateko, nork eramango du lekukoa, horrek dire gure galderak, ze guk badeko guk proposamen bat, eta da beste herri batzutan, adibidez Galdakon zelan egin dan, eta zabaldu dabe, web horrian zabaldu dabe leku bat, jentea apuntatzeko korrikan lekukoa eramateko, zergaitik, udala danok osatzen dugulako, guk hemen ordezkari moduan gauz, baina guk ez dugu udala bakarrik egiten. Bai? Eta horren artean, sosketa bidez, eramaten dau lekukoa nonok, ze badago jente asko ilusio handia egiten dutzola lekukoa eramateak. Eta guk hori proposatzen dugu. Datorren urtetarako badakigu gaur dala eta ez dago lastirik, hori dudabarik. Bai urrengoetarako hori da gure proposamena. Baina bai jakengo kurako genke gaurko udaleko kilometroa zelan ingo dan. Jon, mesedez? Konbitea bidari genuen zinegotzi guztioi, nik eramango testigua euskerako zinegotxea naizelako, baina apuntatzen dugu eta horrengo urterako ikusiko dugu nola egin bestera batera edo ikusiko dugu. Eta aurrikusten da, kilometrozoa egin beharrean beste ordezkari politikoek ere pasatzeko momentu baten, gurote esan ez, eroatea askotan egiten da kilometro baten, partekatu egiten da, eta ordezkari guztiek eramaten dabe lekukoa bebai, momentu baten zein beste baten. Printzipioz ez dugu pentsatu hori, baina urrengo urterako pentsatu aldugu, komentatu aldugu. Guztian, zuk eramango dozu lekukoa. Ez dozu lekukoa esku ordetuko edo ez dozu lekukoa beste zinegotziren bati pasatuko, ez? Printzipioz ez dute, printzipio nik onbidea bidali nuen, bez dote erantzunik hartu, orduan hori pentsatu dugu. Nik uste dut aste azkenan bidali nebala. Urrengo urterako pentsatu aldugu bestera batera edo komentatu edo... Ez da distantzia handia, bez, orduan. Antolamendua hemen artean adostu alda, gurote esan ez dala, gurote esan... Gainera minuto bateko gauz, orduan. Aukera dago gainontzeko zinegotziok ere eramateko lekukoa, eskualdatzeko. Hombre, ez, obviamente ez denok parte hartuko dugun zinegotzi guztiok, baina alderdi politiko desberdinetako zinegotziok, ez jaki udalaren adan kilometro hori udalak berak erositako eta diru publikoarekin erositako kilometroa dan, aukera dago gainontzeko zinegotziok ere lekukoa esku ordetzeko? Printzipioz ez dekot aurre ikusita, baina ez dakit... Nik printzipioz nik eramateko neguen, nik ez zaita sola beste batek nirekin eraman nahi duen. Hori ez, nigatik ez baina nik pentsatu dut nik eramatea. Bego parkatu, Aliziak ez dugu hartuko parte, orduen ordezkari politiko guztiok, alderdi guztietakoak ez dugu parte hartuko. Beraz, Jonek euskerako zinegotzi moduen berak eroango deulekukoa. Eskerrik asko. Parkatu, orduan zuke erabakitzen dozu, ze ez dugu entzun Aliziak ezuela eramango, ez genuna boskatu nahi dozue. Boskatzera eramango dugu. Partekatzea lekukoa edo Jonek eroatea danon ordezkari moduen. Alizia eroatea edo ez. Nire proposamena da, EAJaren proposamena da, Alizia ez deu parte hartuko arratzaldean, eta nik usteot aldarri politiko batek ez egoteak, jon da euskeraren zein egotzea, zornotzar guztien ordezkaria euskera arloan. Beraz, ondo baderitzo zue, Jonek eroango deu lekukoa danon izenean. Por aquello de rizar el rizo, básicamente. Venga. Parkatu, yo quería decir, porque yo me disculpé desde el minuto 0, porque yo voy a correr con la residencia Orue, ¿vale? Entonces me disculpé, le dije, pero de todas maneras yo pienso que también si lo que queremos es compartir,
el momento que nos llegó la invitación habría que haberlo dicho. Oye, entre todos, ¿no? Quiero decir que yo me disculpé al momento le llamé, le dije, oye, Ion, pasa esto. Y está sin más, es que ricasco. Y lo veo lógico, además. Batzordean bakarrik komentatu gendun, zegoen lehenengotan ez da intentzinorik, nik ez dakit egongo basan intentzinoa zegaia, esan ez da urten bez, batzordean guk esan arte zerbait. Eta oindala urtebi komentatu zen batzordean, eta zelan aurtengo batzordean esan ezer gertatu, gu galdetu gendun. Eta hori da, eta esan du jaso gendun gonbitea, baina ez gendun ikusi inon zelan egingo dan. Eta hau da momentua, galdetzeko zelan egingo dan plangintza, ze suposatzen da, hitz eginda dagoela. Hor, esan agertu bez, proposamenak zer honen inguruan egingo dugu, bueno, elkarraz, alkarregaz egiten dugu herria, danok gara herria, bai, beste barik. Boskara eramango dugu, ez da? Nortzu gauz, ados jonek eroateagaz edo ez? A ber, itxan galdera, ez da ala ez. Baina da, barkatu, por eso de rizarri, jonek eroateagaz bakarrik, ala jonek... Barkatu. Galdera, nor dago ados jonek bakarrik eroatearekin, ala jonek eraman eta gero partekatzearekin? Jonek herria ordezkatzea eta jonek euskera zinegotzi moduen eroatea Ibilbide berak osoan. bakarrik udal kilometroa. Ederto. Nortzuk gauz alde? Kontra? Argi gera dadin, hau ez dela... Ez. Karrik asko, Jasone. Parcatu, yo no es por defender al equipo de gobierno del cual formo parte, pero sinceramente sí se había hablado de lo de la invitación. Nosotros hablamos antes de la comisión. ¿Es verdad o es mentira, Carlos? Vale. Inoan, ez zitzaigun ezer esan, ni galdetu nuen arte. Ni galdetu nuen arte, esan, ezer, esan. Eta hori, zuek hitz egin bazenuten zuen udal gobernuan, nik hori, ez dut, bueno, esaten badu zuen lan izango da, hombre. Baina esala plazaratu, Alicia, esan plazaratu. Eta badakigu dala, keinua, zezuek ganera, denetan esaten dozue, hau aprobatzen darinago, urgentziaz, keinua egingo dugu. Bestearen ere, keinu bat egingo dugu. Polita izango da danak, polita guztiak eramatea esten arte. Besterik, Isidoro? Galdera bat, Gandiaga jauna. Badauka udaletxeek proiezio bat herriaren astearen inguruan. Hor esan dugu, PGUk planteatzen du crecimiento de 4.000, pero bueno, desde el año 12 al 22 no se dio ese crecimiento. Ze proposamena dekozue, edo estudiutea dukazue, edo bilatzeko informazio hori jakitzeko. Nik daukan euro datua, baina nahi nuke jakin udaletxek zer daukan. Isidoro, hori plan generalen agertzen da, apuan agertzen da. Osea, ¿cómo que no es real? Hora agertuko da. Pues discutimos, si quieres, pero yo propongo que no tiene sentido. El mismo gobierno vasco lo que plantea crecimiento de la década del 20 al 30 es un crecimiento de 0,07%. Eso da... ¿De habitantes estás diciendo? Sí, de habitantes. Bueno, no tiene nada que ver con el PGU. Claro que tiene que ver con el PGU, evidentemente que tiene que ver con el PGU. Pero el PGU... Según las nuevas viviendas que se propongan en el PGU, pues tendrá su consecuencia en el número de habitantes que tendrá el municipio, siempre teniendo en cuenta un horizonte real, no de que el papel lo aguante todo y es para 8 años, es de 20 años. A eso voy. Como las anteriores normas. A eso voy. Gandaga, no tiene... Parkatu Isidoro, izaskun zuk bota dozula umileko zifra hori, igual azaldu beharko txesun zure taldeari nondik agertzen dan eta zein dan aurre ikusten dan askundea, eta nondik nora irteten diezan horrek zifrak, bai? Bai, hitz egingo dugu, baina dana dela
hasierako onespeneko dokumentuan, hor suposatzen da, berri ikusten direla aurrikuspen, hazkuntza prebizioak, ez da? Hori horren dela 2 urte onartu zen. Eta, bueno, 2 urtetan, gauzak segurenik aldatu direz, eta prebizioak segurenik aldatu direz bai. Eta, bueno, informazio hori bilatzea eta eraraztea, esan txartu gongo, ez? No tiene nada que ver. Los datos reales expurgados del 12 al 22, el crecimiento de población ahorita ha sido 1.252. Estamos hablando de toda esa década. Y la proyección para la década siguiente del gobierno vasco es de 1.122. Y mi proyección con otro método es de 1.131. Hay prácticamente con diferentes modelos. Por tanto, por eso he preguntado que si queremos hacer planeamientos aquí, pensemos de cómo va a ser la población. En los institutos, si os habéis dado cuenta de los datos reales de la década pasada, hemos caído de 200 y pico nacimientos a 1.670 y la perspectiva es de que no suba, sino que en todo caso baje. Es que planteo esto no como una cuestión de capricho, es una cuestión de que el ayuntamiento tiene que pensar en qué nos espera hasta el año 30. Por eso te he preguntado, Gandiaga, si la proyección de las normas se ha quedado atrás. No se cumplió la expectativa, yo no sé qué fórmula utilizaron, pero es que no tiene nada que ver con las fórmulas del gobierno vasco ni con los estudios que yo he hecho. No tienen que ver, y en cambio los míos y los del gobierno vasco coinciden, la proyección. Por eso digo que este tema teníamos que discutirlo. Y en el instituto es lo mismo, porque en esta década las necesidades de aulas van a caer en picado. Tener en cuenta que en la década son casi 400 niños menos. Entonces estas cosas tenemos que introducirlas, por eso te preguntaba. Y si no, para que hagamos el debate. En cualquier caso son estimaciones que se tienen en cuenta y en la aprobación provisional del plan general veréis lo que está previsto. Se redactó el año 16 y la proyección que tenía en 8 años ya no se ha cumplido, porque en vez de 4.000, en toda la década esa crecieron 1.252. Es que en la década anterior sí subieron 3.000 y pico. Por eso digo que tenemos que actualizar estas cosas. Es que como la norma, el PGU, se está atrasando, por de pronto hemos entrado en una auténtica revolución demográfica y pues claro, si se aprueba dentro de 3 años ya me dirás. No tiene sentido. Por eso te digo que hay que hacer esta discusión. Yo planteo como ruego de que se aborde esta discusión, si no estamos meando fuera de tiesto. Pero no es proyecciones, Lo que ha crecido la década pasada tienes tú aquí, los datos. Yo los he cogido aquí al ayuntamiento. 1.252 personas. Hombre, eso es padrón, evidentemente. Claro, de padrón. Claro, pero no tiene que ver una cosa con otra. ¿Cómo que no? Bueno, ya hablaremos, porque creo que no voy a conseguir hacerte entender esto. Ya hablaremos. Pues hablemos del tema. Y el equipo técnico redactor del Plan General analizará y volverá a revisar las previsiones que nos llevan al Plan General y a esos 4.000 y pico que decía Izaskun antes. Eskerrik asko, Isidoro. Besterik, bukatutzat emoten dugu plenoa.